Kaixo, Zuhaitz Gurrutxaga naiz, eta Herri Txiki Infernu Handi saioko aurkezle bezala, 8 urtetan 200 herritik gora ezagutzeko aukera izan dut. Gabon Astigarra, Gabon Urdinarra, Gabon Lekeitio, Gabon Auraiz, Gabon Zubieta, Gabon Donibane Garazi, Gabon Asparnen. Herri bakoitzean lagun asko egin ditut. Zili. Kaixo. Egunon. Kaixo. Bai, erdi. Kaixo. Iepa. Hola. Iepa. Kaixo. Zer moduz? Ondo. Egunon. Egunon. Kaixo. Zelan saludo biu? Bizek, ja. Bizek. Ja, hala. Hala. Nire burua aurkezteko garaian, nire izena dela eta komeria desente izan ditut. Ni Zuhaitz. Suai. Zuhaitz. Arbole zebeitero zer. Arbola. Suai. Bai, suai. Zuhaitz. Suai elegantida. Baita. Bai. Ze santu dauri? Santo, San Zuhaitz. Patrono de árboles. Patrona de árboles. Ez, santu bate naiz, baina erregeen pare zaindu naute. Pintxo bat? Bai. Jateko? Bai, jateko. Ez ikusi nuzu pizkate... Bai, Ankame. Zerrek asko maiketako bat. Zorragatik. Zerrek asko. Telebistako lanetan aritu arren, nire garai bateko kirolari zena ez dut albo batera utzi. Aire nati. Venga. Hola. Suai indur. Suai indur ere. Hau ikinio. Ia lehertzeraino barre egin dut. ¿Tú soltero zehala? Me parece que se te está pasando el arroz en el minuto. A ver, ikusten dutxuen. Eulalia, a ver, internetan nahi duzun, internet. Zetako ni ba. Bueno, agurza. Bierra con mi chulesan. Prisa, se te llevo ri. Tengo prisa. Asko izan zarete zuen etxeetako ateak irekitzeaz gain, etorkizunerako irakasgaiak irakatsi dizkidazuenak. Joaquina Huizi, Madariaga, 1914. 14. Hoi da. 104 urte. Asko alda. Sekreturiko badago? Hola egoteko 104 urtekin? Allen guztia beti movimentibili. Dimuxu. Eskerrik asko. Zuri. Elkarrizketa berezienen artean nola ez nire aitarekin izan nuena dago. Nire gogo izango zuen izen baitze, ingeniero bat edo tailer baten lanien edo... Publikoekin lan egin biharrik ez. Ze egin sufritzen duzu? Batxe, noiz faiago eta duan edo... Konfidentzia egu zu banian, ja? Horra etxe izan zara, baina... Ez. Oin ez ezarreko etxa, baina... Ona frontura etorreko zea, ezta? Itxen du nien oine programi hau. Bai. Ez? Jonimiko bat. Bai? Itxe matia zo? Vale, jonguno. Lehen galdez. Vale. Ta zer esango dizuet 8 urte hauetan bide lagun izan dudan sozioari buruz. Ojo al Kristo. Aurkeztu nahi dizuet, norekin eskonduko naizen. Zein lekeu hau azkarra juteko? Pultza? Yopa. Eman jo, pedala, helio, potako mia. Ogoitik o betik. Atención a todas las unidades, tenemos un 345 la esquina 9 con la calle Wilkinson. Bade, gero esango testuela lanik itxen guk, Zerta? Adiskide. Hemen da gure maitasuna. Ni berotzen hasi zera txuke. Hau da maitasun eukitzia, Matrimonio askoku baino gutxo iran dute. Bai, arrazoi, adizide, hoi da. Bueno, sorte hon, biblera herrinda, kabun zoz, faltan gotako. Nire bai, sasio. Baina denak izaten du amaiera bat eta agur esateko ordua heldu da. Aitortuko dizuet ez dela erabaki erreza izan. Ricardo! Ez, gau honek lehengo, pues, egin sartu bilot.
Bi musu bai? Bai, tirune. Hirune bai? Bi? Ja, ez da, kontent. Bi musu bai? Bi musu. Bi musu, dituzu. Bai. Zuk? Nik ere. Eta badakizue. Esaera zar batek dio, herri txiki, infernu handi. Herri hau infernua bada, biba infernua, eta biba zuek. Bihotzez eskerrik asko 8 urte zoragarri hauengatik eta laster arte.